Gabon guztioi zek moduz gaude, hemen badago indarra, bigarren urtez haze giroa, daukat aipatu beharra. Gaua alaitu asmotan gatoz, ona bikote eaka, garai bateko gaztea eta etorkizuneko zaja. Garai bateko gaztea eta etorkizuneko zaja. Gabonik ere etorkizunaz, pentsatuz nola ez postu, Danel xaxatu egingo hautnik, ta ik eman arrapostu, edo bestela egin litekek, ik berotuta nik ostu, joandan urteko zapore ona, aurten ez dadin mingoztu. Joandan urteko zapore ona, aurten ez dadin mingoztu. Naiz lehengo urten utzi genuen, mendigailuan garaian, asko ezin da auge ikusi, gazteak geran garaian. Naiz gazte asko ateratzen dan, izugajizko abaian, entxaladakin asko bete da, mundua osorik jan nahian. Entxaladakin asko bete da, mundua osorik jan nahian. Inspirazio bila ibili, gaituk biok ensaladan, orain librean aritu behar, ara kontua noladan. Ikus dezagun azken urte hontan, bersotako eztabaidan, zenbat ikasi duan iketa, neri zenbat ahaztu zaidan. Zenbat ikasi duan iketa, neri zenbat ahaztu zaidan. Adinean gorakaoa, ta esan behar det benga, kikekin ere partekatuan, klasekideen zerrenda. Ura 3 egun zahagoa dek, horixedik bere xenda, lehenengo biztan ez du ematen, baino asko notatzen da. Lehenengo biztan ez du ematen, baino asko notatzen da. Kike lagunta adinkide dit,
ulertzea duk erraza, joandan urtean falta uenez, eman zian kalabaza. Ziklismoa utzi bersotan segi, selektibitate aixa, ik urte beten gauza asko eginduk, neri etzaidak ezer pasa. Ik urte beten gauza asko eginduk, neri etzaidak ezer pasa. Ik ziklismoa aipatu dekta, etzak jaji hoiek dira, Laskoraineko futbolariak ere hemen daude tira. Bi pisutako autobus baten Zarautzeko bazkarira, nola joango ote ziran ba, Madrilegoak balira. Nola joango ote ziran ba, Madrilegoak balira. Laskoraineko futbol salako, gazte jendeak zer sua, zarautzen dute ospakizun bat, hori ez da arazua. Bi pisutako autobus batek, etziguk sortzen izua, lehenet Tolosar askok zarautzen, zeukak bigarren pisua. Lehenez Tolosar askok zarautzen, zeukak bigarren pisua. Zarautz aipatu dezutan nola, hori ez deguna ainaino, surfa aipatu behar daukat, naiz dagona hainbeste laino. Tolosakoak joaten gera, udarangu bai haraino, nik surfista antza gehiago dit, ik badaukagena baino. Nik surfista antza gehiago dit, ik badaukagena baino. Ni ezagutu nauanaz Danel, bate hilerik gabean, adinak astuz imaginatuz, jarri gaitezen parean. Nik ere hola fu egin eta, hile horiak aidean, iaina edo gehiagonian, idaukaken edadean. Ikaina edo gehiagonian, idaukaken edadean. Ik gehiago izan omen uanta, nik esan behar dit zera, oso gustora joango intzen, garai baten ondartzera.
Ta orain behiz isoildua ta ojela xelkartu gera. Iolatuan bezela oa, ia beti maldan bera. Iolatuan bezela oa, ia beti maldan bera. Gazte garaia imaginazak, gurea badek aukera, jarri bi jertze 4 metrotara, ta futboleko ate da. Leno ondartza zen jolasleku, gero pasa zen urera, ondorioa nabarmena da, gu burgestu egin gera. Ondorioa nabarmena da, gu burgestu egin gera. Bai iburgestu egin omen naiz, ta itxasoak jango alau, naiz garai baten kirolen ogen, ona eta ai ogen guau. Orain keasako hartzen du berak, eta posible alda hau, zegin igan ez dauka eta mareatu egin nahi nau. Zegin igan ez dauka eta mareatu egin nahi nau. Lehenago txantxon etorri data, hausi du nere eskema, kendu botilak enkuadretikan, eta garbi utzi dena. Lehen alkola zen arazoa ta, orain degukearena. Biak herritan hasi zaizkit gaur, zarrena eta gaztena. Biak herritan hasi zaizkit gaur, zarrena eta gaztena. Mareatuta ezin geranez, geratu ogen isilgu. Hainbestek eta hainbeste alkohol, ia gaukni naiz amildu. Eta zuk txantxon aipatu dezu, holaxe degu humildu. Beti kameran atzean dago, zein dan ere ez dakigu. Beti kamaran atzean dago, zein dan ere ez dakigu. Txantxon kamara atzean beraz, eta aurpegitik murritz, lasaitu zaite etorriko da, bukatzerako 4 aldiz. Abaltzizketan jaiozan eta, zenbat debeku, zenbat hitz, Macronek agindu baietz, Parisen jaio izan balitz. Macronek agindu baietz, Parisen jaio izan balitz.
Egia esan bere ondoan, dena augekoz atzera, guztiz humildu gaitugu biok, ta hobe joan gauk etxera. Naiz eta orain etorri zaigun, aizu kamara ertzera. Gu biok ere biok alaxe ibiltzen gaitu, bibixiguren antzera. Biok alaxe ibiltzen gaitu, bibixiguren antzera. Iaz bezala hemen biok parez pare, leia leku ontako maia da aldare. Gauza bat diot Danel bromarikan gabe, joan dan urtean baino helduago zaude. Zuk hori esan dezu nik ez dakit tira, naiz eta nere gaia ekarri erdira. Naiz kamara daukagun gauk bioi begira, gure ez ote gabiltza unditik txigira. Baina bersotan segi beharko jotazu, nik aldedan moduan zu berriz indartsu. Azken urte ontako galdera da aizu, bersotan segitzeak zenbat eman dizu. Naizta egin nahi nuken bertsoaren alde, maiz leian nola dauden horren beste alde. Presioak gaineta obedegu alde, aurkibu gauko degu hilerikan gabe. Baina bazoaz hartuz bersolari planta, ta tokia denean jotzen dezu kanka. Bersoa hobetsi dezu txirrindalagata, beti plato handian jarduten gerata. Ta horregatikan nik egin nun etena, beti ordekan goazta ez daukat pena. Naizta hori izaten dan aisak zaiena, gazte hori bertsotan kostatzen zaiena. Zer kostatzen zaizun, zer, zuk behon deizula, aitortu diguzunez hortikan kalkula. Plazarako badezu aingogo mardula, gure eskurik ez zaizu faltako sekula.
Aizu ez alda horren egesa izango ba, jada tarteka joan geran ezkanpora. Egia esanik esegin nahi detola, ea jarraitzen degun mendatean gora. Ez dakigu gazteak noraino dezaken, segitu nahi duela ari da esaten. Segita segi ez da nahikoa izaten, parte hartu beharko dezu txapelketan baten. Eskolartekoa egin genuen guk baina, oso eskolakoa zuen ez tamaina. Egia esan asko ez deuiten baina, bide zuzena hartu aldegu egaina. Baietz esango dizut ta gainera hemen, zure bidea egin ezazun nabarmen. Eskolartekoetan txapelduntak gaien, maialen etzen izan taranun dabilen. Aizu maialen hitza ez alda gehiegi, hautsi behar nauzuzuk gaurko zerdi ez erdi. Zure ondoan bota degunaiko izerdi, nik askoz nahiago detu mil segi. Gaztea zera baina zuk dakizun pila, azken arrazoiare gendun borobila. Obeda izan lasaia templeko humila, baina humiltasun hori planta izan dadila. Planta izan beharko da zuk esan ezkero, naiztakeareginik ezin asko espero, lehendigan erenago aizu bero, nola engongo naiz purua piztu eta gero. Txirrindulari izan altzinan benetan, orain bitan aizerakearen penetan. Ito aitortza egin dezu hemen bertan, zuzearra sartzen zendun biriketan. Ez gendun egiten dopatuen aina, beti izan baitegu txikien tamaina. Bizuritoren antza daukagu egaina, alare eman iguzuzuk kaina. Gabon.
Bueno, bestela izan ezintzun bezala, lehendabiziko gaia belaunaldi artekoa da. Belaunaldi arteko gaia bakarra izango da. Andonik 17 urte zituenean, esan ingo deu, 1978an, honako hauek gertatu zian urte hartan. Jaio zan lehen aur probeta, alegia in vitro ernaldutako lehen aurra jaio zan urte hartan, 78an. Urte hartan, Espainiako poliziak San Ferminetan segulako triskantza eragin zuen. Eta urte hartan, Suitzan, Charles Chaplinen gorpua lapurtu egin zuten, gero familiari erreskatea kobratzeko asmotan. Hoixe dana gertatu zen duela 1978an, Andonik 17 urte zituenean. Danelek 17 urte ditu 2025an, aurten. Nola gogoratuko dute aurten urtea, 2025, nola gogoratuko dute aurten gertatu zena? Iepa. Bi mila eta hogeita bosta, demagun zela behiala, politikara jotzekoa da nere lehen eginala. Uste gabean ez gehienan baina, ohartu ginen aibala, gobernu eta oposizio denak lapurrak zirala. Naiz oraindikan gauden gubiok, ezkekaren esperantzan, oraindik ezin jarraituko gauza horien ajantzan. Argindakek diruan aita, ala bota zuten lantzan, egainak sua piztuzun eta apagoilatz bat izan zan. Bi mila eta hogeita bosta, etzen joan horrein xume, Israeldarrek Gazan sortuak, hainbeste erio une. Eta adimen artifiziala, nagusitu zen aiene, bere testu bat ipini zuten selektibitatean. ChatGPTaz nola zuzeran, orain hitz egiten hasi, horrek euskera beruntz darama, hortxe antxe huts ala kausi. Euskerak ere gobernun bertan, naizta badun nahiko auzi, askok nahiago du 2027 jauzi. Eta kulturan ere zer esan, desente badegu klaro, 2025 etzen hain ondo igaro.
herri kultura ekimenxeak, etzebiltzan haino paro, ala ere bek lauk bete zuten, ta problemarik ez dago. Bai seinale onak badaude, ta hain zuzen noa okta, naizta euskera eta euskal herria askoi etzaion inporta. Bere aldere badaude oraindik, zenbait seinale pinporta. Lehen aldiz jokatu du Euskadik, behin Espainiaren kontra. Ta kirolean ere baziren, albiste haundi ozenak, Pogatxar ere indartu egin du bere irabazlesenak. Garaitu ditu klasika eta daufine eta turdenak, badakilako utzi dutela atzetik anzetozenak. Egia esan kirolak ere, ez dauka bide laburra, naiz eta ejes irabazten dun, ta ala postu muturra. Kirolean hau hola xedegu eta da gauza ziurra, beti honenak irabazten du, enpastillatuen turra. Zu, Danel, enpresa askotan zuzendari izan ondoren, Iberdrolako presidente izendatu zaituzte. Zu, Andoni, urte askotan politikari izan ondoren, Repsoleko presidente zara. Garaje batean topo egin duzu biok. Eta ara, Repsoleko presidenteak, Andonik, auto elektrikoa aparkatu berri du. Eta Iberdrolako presidentea denak, Danelek, gasolinazko ibilgailua ekarri du. Naiz bidaliko zaitun, aizea hartzea, zure kontra baitago, Repsolgo etxea. Nik Tesla elektrikoa, zuk berriz Porschea, beti puntakoa da, dirudun kotxea. Aldrebes omen gendun, berdin dio tira, nik erantzungo dizut, bapatean dida. Nik kotxe elektrikoz, zuk lehenai begira, itxura egiteko, bitik bat aski da. Nola nik gaia ere ez deden entzuten, ta kamara augean gau jarri gaituzten.
Kotxerikan nik behintzat naiz ez deten uzten, barkat dirua soilik ez baitet ikusten. Ara kotxe kontuan, Danel bapatian, elektriko bat daukat, eskuen artian. Gasolinakoa ere ez dugu kaltian, ate birakariak dituzten artian. Zuk hori aipatu dezu, nahikoa serio, nola kotxeak ez dun gehiegi balio. Nik nahiko elektriko ta zuk petrolio, binarten ingo diteu, bi monopolio. Nere proposamena, magia eta truko, biok batera egin, bi postuei uko. Elkarren postu hori, igual trukatuko, total inortxo ere, ez da jabetuko. Ez jabetzea ere, ez da ajaroa, maiz diruaren bueltan, baitago jokoa. Txandatzea esan dezu, oidezu gogoaz, ta egingo aldegu zerbait hibridoa. Bueno, proposamena, ezin dut ekidin, ni kargu baten nago, ta zu ere berdin. Zedo zer hibridoa behar balitz egin, astegunetan jaita, igandetan berdin. Bai asko gustatu zaitetzazula uste, jai egingo deguguk diruaren truke. Baino nola ez deten nahiaina bertute, ni txontxongilo bat naiz beste gaintzen dute. Hemen nastu ditugu aurreta atzea, bi kotxeren temakin hau da hau trantzea. Baina legezkoa da nik proposatzea, lanik ez eginarren atseden hartzea.